Gure Ibarreko udalaren aurpegia ezagutzeko sistema aktibatzeko, lehenbizi argazki bat atera beharko dugu aurpegia ezagutza behar duenari. Egin behar dugun lehenengoa, selfie bat edo lagunari argazkia ateratzea izango da. Selfia beti ahal dugun distantziarik urrunean atera beharko dugu. Argazkia moztuko dugu, aurpegia bakarrik atera dadin. Horrela, tamaina murriztuko da bai pisuan, bai berean, oinurrira igo ahal izateko. Modu honetan, sistemak lehenengo aldian onartuko du. Ikusi duzuen bezala, Android sistematan editatzera eman behar da eta bertan mozteko botoiari. Moztuta izan da, prest edukiko dugu aurpegia ezagutzeko sistemarentzat. Bagoaz gure nabigatzailera, edozein izan daiteke, Google Chrome, Microsoft Edge, nahi duzuena. Ireki eta Aranguren bilatuko dugu. Goaz bera eta Arangurengo udalaren ikusten dugun lehena izango da. Aranguren.es, hau da. Hemen nahi dugun hizkuntza aukeratuko dugu. Kasu honetan, gaztelera. Menura joango gara, hemengo 3 barretan, zerbitzuak eta kirolak. Pixka bat beruntz joan beharko dugu, aurpegi ezagutzaren bitartez kirolegian sartzeko sistema berria jartzen duen arte. Horri honetan, pixka bat bera berriro, abonatuentzako derrigorrez irakurri behar den testua dugu. 14 urte baino gehiago badituzu, izen propioan egin dezakezu, baina 14 urte baino gutxiago izateko gurasoek edo tutoreak egin beharko dute. Izen propioan egingo baduzu, bertan sakatu. Testu hau ere derrigorrez irakurri behar da. Sistema azaltzen du. Nola funtzionatzen duen eta gehiago. Irakurri ostean, jarraitzeari emango diogu. Hemen, eskatzailearen izen-abizenak idatziko ditugu. Egitar txartelaren zenbakia, txartela galdu baduzu, oli kiroldegiaren harreralekuan berreskuratu alduzu. Datu guztiak sartu ondoren, fitxategia aukeratzeari emango dio. Hemen prestatutako fitxategiak ditugu. Argazkia hemen ez ikustekotan irudiak aukeratu, kamera eta hemen aukeratuko dugu gure selfia. Behin fitxategia kargatuta, izena ikusiko dugu hemen. Onartzeari emango diogu eta 2-3 minututan gehienez prest egongo da gure argazki sisteman. Adingabeko bati egin nahi badiogu, bere representazioan egin beharko dugu. Hemen derrigorrez irakurtzeko testua ere. Behin irakurri da, jarraitzeari eman eta hemen sinatzailearen datuak bete beharko ditugu. Eta errepresentatuaren lekuan hurrengo datuak bete beharko dira. Berdina, fitxategi aukeratuko dugu, lehen azaldu bezala. Fitxategiak argazkia aukeratu eta hemen kargatuko da. Onartzera eman eta gehienez 3 minututan sisteman prest egongo da.